Atzo 25 urte, 1984ko martxoaren 22an, Espainiako poliziak Rafael Delas Txapaz, Jose Mari Izura Pelu, Pedro Mari Izart Pelitzo eta Dionisio Izpuru Curro komando autonomo antikapitalistetako kideak hil zituen Pasaian tiroz. Eta Ertzaintzak atzo galarazi egin zuen lau haien zenideek eta lagunek Pasaidon Ibanen egin nahi zuten omenaldia. Badiako haitzetan hil zituzten gauez, Lapurditik zijoazela Zodiak ontzi batean. Laurek denera 113 tiro jaso zituzten. Ertzaintzak antolatzaileei esan zien Espainiako Auzitegi Nazionaleko agindu batek zioela ekitaldia debekatuta zegoela eta ezin zela zer egin. Aukera bakarra eskaini zien, baina ez zen gauzatu. Jungea hitz egitea, esan ez pentsatzen gendun egitea, lorezkeintza bat, familia artekoak, Josebak eta nik. Eta esan digute, hori iteko, lehenbizi konsultatu inberdula audientziakin, baina lehenbizi inberko gendula plaza guztia ustu. Jende guztia aldegin hemendikan. Bestela, ez arrez. Eta gero, familiarra bakarrikan, gauza berdina. Familiarrak jute malin badia, plaza guztia guztu. Eta gero, Baskariko historia hori debekatuta. Ja, Audientzia Nazionaletik etorri dira, aginduakin debekatzeko. Ez egiteko posibilitateik ez. 25 urte pasada, ekitalde xume bat nahi gendunik, oroimenez, baina ikusi dugunez, dana hartuta dago eta oso tristia da, 25 urte gero, Ertzaintza polizi espainola Iruñan debekatu zuen hitzaldi bat eta ikusten da hemen nola dagoen demokrazia. 150 bat lagun zeuden enparantzan eta ekitaldi oro bertan bera ustea erabaki zuten. Manifestazioa, haitzetan omenaldia eta plazan Baskaria zituzten iragarriak. 40 bat ertzain izan ziren atzo Pasaidon Ibanen, barruti sarreran, plazan eta komando autonomo antikapitalistetako kideak hil ziren haitzetan. Beste polizia batzuk Ertzaintzaren beraren itsasontzitik aritu ziren zaintza lanak egiten, eta beste zenbait helikopterotik. Rosa Jimenok bertatik bertara bizi izan zuen orain dela Mendela ordeneko sarraskia. Poliziak bahituta eraman zuelako ara. Mendela ordena pasatu den arren, justiziak oraindik ez du zigortu poliziarik edo arduradun politikorik. Ez dago baikor, Jimeno. Horren 25 urte eta gero oraindik kasua irikita dago, baina noski polizia egiten ari direna da hori hila hartzen, bai juezai eta bai denai. Porque, claro, bialtzen duen polizia deklaratzea eta polizioik esaten duea, ni negoen, ez dakiz zer, da nik enun parte hartu eta horrela dago. Danak gezurretan, ez diago goratzen, horrelako historiekin etortzen dira. Balorazioa, jarraituko dugula guk aurrera. Noraino, eta nolaz ez dakigu, baina aurrera jarraitzeko gogoakin. Eta are gehiago hau dena ikusita gero.